Noski merezi duela, ez, porque Euskal Herrian bizi gara eta nahi badugu euskara bultzatzea eta euskara izatea gure hizkuntza, ez, merezi du, noski. Hamak apurtxo betzekien, baina sartu nintzen euskaltegian, hain dela 15-16 urte, eta, bueno, egara heldu arte. Hasi ginenean musikan betiko taldeak, Zutagar, Latzen, Eskizu, Urtz, Fermin Muguruza eta talde horiek genuzkan hildo moduen, ez? Orduan, gu sartu ginenean musikan, argi geneukan nahi genuela euskeraz, gustatzen zaigulako musika mota hori, ezta? Orduan, ez nuke esango bakarrik hitz bat, talde bat bakarrik, ez? Esango nuke euskal musika izan zela. Euki dugu eskaintza batzuk, egiteko disko batzuk erderaz. Baina beti izan dugu, idiotzek erderaz abestuko balu, ez zela idiotz izango. Gehien bat, umeei sartu kaina, ez? Ni ikastola batean egiten dut lan, eta umeak ateratzen direnean ikastolatik, erderaz hitz egiten dute, Ez dakit, igual etxean erderaz egiten dutelako, edo ez dakit zergatik, igual errazoagoa delako beraentzat, ez? Baina nik uste dut hortik hasiko bagina, aurrera joango zala pixkat hau, ez? Bueno, referente bat izatekotan igual aipatu beharko zen, edo aipatuko nuke Zutagar eta Aitor Gorosabel, ez? Beti izan da hor eduki dugun idolo bat, ez esate baterako. Eta, bueno, naiz eta gero estiloan ez egon, Fermin Muguruza bai hor dago, ez? Fermin Muguruza euskaldun berria zen, eta behitu noraino heldu den, ez? Orduan, bi horiek aipatuko dituzke. Eta gero, bueno, egongo gara Idibihotz eta gero egongo gara bai beste proiektu batean, Autostereoko Jagobakin eta nire anaiakin, Gorkakin, Idibihotzeko gitar jolea, dena, Jare taldean, kamisetan daukadana gainera, euskeraz bai, igual ez da izango hain jebia, roka baino, fijo, euskara bultzatzeko beste proiektu bat eta beste zera esango.